Ditugu zalantzarik gabe mahai gainean, Iñigo Antsola, Bizkaiburu Batzarreko presidentea, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, egunon. Aipatzen genuen, gai zerrenda luzea dugula aurretik lehenik eta behin Karlos Garaikotxearen inguruan galdetu nahi dizut. Atzo bizi genuen aste honetako zalantzarik gabe unkigarrienetako bat, ikapera horretan ajuriaenean, ondoren baita hileta lizkizunean ere Iruñan. Zu bertan izan zinen ajuriaenean, ez dakit nola bizitzaren ari zaren egun guzti hauek, Antsola jauna? Bueno, esango neukena da gizon handi bat jakule ez da, eta euskal politikan oso garrantzitsua izan den pertsona bat. Garai gogor baten hartuan gidaritza, lehenengo jaurlaritzaren gidaritza, frankismoaren ostian, eta bai berak eta bai bere inguruen egoentaldiek, eta zelan ez, garai hartan Eusko Alderdi Jeltzaleko mugimendue, alderdi modure, eta mugimendu sozialez oso mugimendu indartzue izen zen, eta danak batera eraikieraren hasieri emotzen, ez da gaur egunin bizi dugun egoera eta ongizate honen hasixe orduntxe ereintzan, ez da, eta zelan ez, Karlos Garaikotxeari tokau jakon lehenengo lehendakari lez gidaritza hori eruti, eta gauza asko eraikitzi, ez da, beraz, esan duten hasi nazen modur, ez da, gizon handi bat jaku, eta unkigarritxi izan zen, ajurianean, berak ibilbide hori hasi ban lekuen bera eta bere familia zan egotie, garrantzitsua izan zen. Egun hauetan izan dugu aukera, ez da, gogoratzeko demokraziako lehendakari horrelotutako guztia, eta azken egun hauetan ere bai ikusi dugu, ez da, batasun irudi hori, alderdien artean, Euskadi Nafarroaren artean ere, zeinunerekin edo zein irudiekin geratuko zeinateke? Zeuk esan dozun horregaz, ez da, danak, alderdi politiko danak, errekonozimendu hori emoten garaia, bizi zen garai horri eta berak eukiban lidergo horri, ez da. Eta zelan ez, bedorregaz familia zau esanien, baina lehenkotain pertsona bat zan, ez da, eta pertsona bat, familia bateko pertsona bat, eta oso maitxatu esan pertsona bat, eta hori momentu unkigarritxi izan zen, bai. Zalantzari gabe horrekin geratuko gara. Batasun irudi aipatzen genuen azken egunetan, baina duela minutu gutxi batzuk ikusi dugu oraindik ere batasun hori falta dela. Aitor Esteban eta Eneko Anduezaren artean, herri irratian entzun genuen Eneko Andueza, kritiko xamar, oraindik ere ez duela kontakturik izan Estebanekin, Esteban jauna ere bai entzun genuen, momentuz ez dutela kontakturik izan. Bizkaiburu Batzaretik nola bizitzen ari zarete hau guztia? Kezkaz ikusten ari zarete? Bai, kezkatzeko da, ez da. Gauz bizizetan egoera bat, gainera euskeri edalata ez dela, esango nuke neuk Euskadin daukeun altxorre garrantzitzuena euskeri edala, eta Eusko Alderdi Jeltzaliek hasieratik oso argi eukidugune izen da, open edo lan enplegu publiko eskaintza horretan egondan eta dauen arazoan aurrien konponbide bat emon bigendule, ez da, eta horretarako enplegu publikoko legi aldatzie komenigarri ikusi gendun berme bat emoteko euskeriai. Ideologixaz aratago, euskarie oso altxor garrantzitsue da, administrazioetan euskarie bermatzeko preminie daukau, guk euskaldunok eskubidie daukau administrazioen euskaraz berbaitzeko, eta horretarako enplegu publikoko langileek zerbitzu euskaraz emoteko behar bat daukau, ez da. Urte pilo baten euskararen legie, ja, 80 dator, kontzentzu handiz lortu zana, oso ondo funtzionatu dau, baina azkenengo bolada honetan ikusten gabiz, lan eskaintza publiko asko judizializetan dauzela. Horregaitxik eta oso borondate onaz eta lan asko eginaz Eusko Alderdi Jeltzaliek batipat alderdi sozialistiaz ordu asko sartu itxu ia benetan euskeriai bermie emoteko gai garin edo ez. Ikusi da negoziaketa horrek eten egin diela eta ez da egon EAJak emon dauen eskaintziaz aratago beste eskaintzarik alderdi sozialistian aldetik. Eten egin da eta kitxu. Gure atiek zabalik dauz, ez da gauza bat nork irabazten dauen eta nor jartzen dan ez dakizeinen gainetik, eta are gitxiago kalkulu elektoral batzuekin.
baizik eta hemen nahi dana da euskariai berme bat emon. Eta hor, zintzotasun osoz jokatzen gabiz. Hori oso argi gelditzien nahi duten kontua da. Eta kezkatu itxen hau benetan be, lorrotz politikora erutie gai hau, ze euskarie da zaindu bidogun altxorra. Ideologik politikoetatik haratago. Eta hori da momentu hori Eusko Alderdi Jeltzalia lortu nahirik da bilena. Beraz, polemikak itxi diguzan albo batera eta arazo honi konponbide bat emon deiogun. Hori da gure helburu eta gure gurarixe. Eta horretan jarraituko dugu. Azken orduetan, Markel Olano entzuten genuen bide beretik ere bai, ezkor xamar esan beharra dago, PSrekin eten dago dela elkarrizketa horiek aipatzen zenuen bezala. Euskal Herria Bildurekin bai eskatuko duela EAJak datorren astean bilkura baterako eskaera formala egingo duela. Bide horretatik bai aukera gehiago ikusten dituzu? Ikusten biko da. Guratiek dauz zabalik alderdi guztixentzako, bai? Hori esan nahi dut. Oin, bide bakarra bada EH Bildurekin adostasunetara iristie, barriro dinot, euskerian onurarako eta euskaldunon onurarako neurrisek hartu nahirik gabiz, eta legiek atondu judizializetan jarraitzu ez da izen. Hori da helburue. Eta EH Bilduri esan jakona da, eindeigun aproba bat, judizialki zelan funtzionatzen dauen, Eusko Alderdi Jeltzaliek egiten dauen eskaintzie, ze da, lan eskaintza publikuetan euskararen profile nolabait progresiboki sartzen juteko aukera bat, nun atiek ez jaku esan izten inori bez langile publikuek izeteko, eta epe batzuk jarriz profilek ziurtatu alizeteko, ikusi deigun bide horrek benetan be emoitza honak emote itxun. Ze ezin genkena da momentu baten be totalismoetara jun. Hau da, edo dana, edo ezebez. Horrek ez dau funtzionatzen. Eta badakigu, jakin badakigu, ez daukela etorkizunik, ez daukela biderik EH Bilduk eitzen dauen eskaintzia edo proposamenak. Beraz, horrek espadauke urterarik, zegaitxik ez dau eitzen erdibideko bat, nun ikusten dan progresiboki bermatu geinkela gainera euskerian lan eskaintza publikuek, ez da? Lan eskaintza publikuetan euskarie izen ez da izen motibue lan eskaintza horrek eten da izan eta judizializau da izan. Egia zuek egin zenutela eskaera, ez da EH Bilduri abstentziora jotzeko, aipatzen zenuen bezala ondoren ikusteko, Josu Aztiriak hasiera batean atea itxi dio aukera horri. Zuek zerbait emateko prest zaudete negoziazio horietan, esan edo zuen puntuetako bat ze ditu eta B horietako baten bat lanean sortzea? Hori baten negoziaketa baten fruitu izen bidea guztia, eta hau ez da noberak esan dabena bakarrik edo bestik esan dabena bakarrik. Hasiera batean eskatu zenutelako ez da, zuen proposamenari. Azten zinoi eskatzeu, lehen esan dutenen gaitxik uste duguleko dala proposamen bat oso ondo aztertu dana, pertsona juridikuekin aztertu dana, sakon, ordu asko emondie honen azterketan, hau ez da asteburu baten bururatu jakun okurrentzi bat, baizik eta lan handi eta mardul bat egin da gure proposamenien, eta uste duguleko honek Espainiko konstituzionalak ez dauela etzungo edo ez dauela botako albo batera, ez da. Orduan, esaten den gabizena ikusi daigun proposamen honek benetan be funtzionatzen dabela, eta euskariai azken baten helburu hori da, euskariai mese bat egin deixogun, ez da. Testuinguru honetan, zer suposatuko luke? Akorde bat lortzeak Euskal Herria Bildurekin akaso PSE barruan sartu gabe? Bueno, gu beti zen gara aldanik eta adostasun zabalenak lortzearen aldekuek, ez da, eta barriro dinote alderdi sozialistiaz honetan buru belarri zintzotasunez saiatu gara. Ez da posible izan, baina arazuek hor jarraitzen dau. Arazorik espalego, albo batera itxiko genuke kontu hau eta listo, baina arazuek hor jarraitzen dau. Eta lan eskaintza publikoetan ezin genke behin eta barriro epaile batek zer esaten da benan arabera egon, edo eta elegitiek egongo ete dien lan eskaintza publikoe dauen bakoitxien, ez da. Lehen esan duten, hemen ez dau, kalkulu politikorik egiten ibili biharrik ez dau. Arazo bat dau, eta arazo horri konponbide bat emon bijako. Eta Eusko Alderdi Jeltzalie zintzotasunez jokatzen dabil arazo honi konponbidea emoteko. Hori da garrantzitsuena.
Honek guzti honek eztanda egin zuenetik, behin baino gehiagotan entzun dugula, EJ eta PSren arteko harreman horretan gehiago direla batzen zaituzten gauzak, alboratzen zaituztenak baino. Egia da kanpotik ikusita, zaila dirudeala, ezta? Harreman hori ongi mantentzea, bi buruzagien arteko harremana puntu horretan dagoenean. Zuek nola ikusten duzu, ez zein puntutan dago benetan harreman hori? Nik ja komunikabide askotan esan dut eta gaur bebardin esangot, fokue gabiz jartzen, nolabait hor ezadostasun edoen puntu horretan, ez da? Baina baitxu lehenunin bertan entzuten ontzen gure bozera mailei legebiltzarren, Joseba Diez Antxustegiri esaten, azkenengo hilabetien legebiltzarrien 35 proposamen desbardinetik 35etan alkarregaz adostasunez botau dugula, ez da? Eta hori holan izanik, ikusti bestik, ez da? Eusko Jaurlaritzan alkarregaz gaz, 3 aldundizetan alkarregaz gaz, hiriburuetan alkarregaz gaz, eta pilo bat herritzen alkarregaz gaz. Orduan, adostasunek eta akorduek asko begeixau die, eta esanik nada hartu emona asko zendu hau da, oin puntualki edo 3-4 kasu desbardinetan ikusi dien desadostasune baino. Ez da, orduan, relatibizeun bida, eta naiz eta sentsazio batzuk euki, eta azkenengo bolada honetan, komunikabidietan talka hori ikusi, nik barriro dinot, foku ipini deigun, benetan bebatzen gaitxuen gauzetan, asko begeixau dia. Estebanek bai aipatu zuela, inflexio puntu bezala, hemendik aurrera EJ ez dela gehiago isilduko, ez dakiz sentsazioa izan duzuen, behin baino gehiagotan isiltzeko behar izan duzuela, adiskidetasun hori mantentzeko. Salatu bidianien gauzak salatu itzen dira, eta kasu honetan bai izen zan, niri oso desitxuro zue bintxandu jaten, meme hori azaldu zanean, ez da. Nik ustote Euskadin politika itxoko modu batzuk euki dugu zela urte pilo baten, Gariko Txari buruz berbain dugu, eta 40 urte edo gehiago pasau diamen politika itxeko beste era bat daukau, eta usteot mantendu mi dugula, ez da, alkarregaz berbaitzeko gai izan, eztabaidatzeko gai izan, ezadostasunek azaleratzeko gaitxasune euki, baina normaltasunez, ideologi desberdinetako alderdixe gara danok, eta hori gainera aberatza da eta aberazgarrixe da, ezta? Desberdin pentsetiz horrek danok aberaztuko gaitxu, ezta? Orduan, beti errespetuz eta modu batzuk mantendu ez, ezta? Eta nik nahi neukena eta eskatuko neukena da jarraitzu daigun bide horretatik, ze beste leku batzuetako politika itxeko moduek ez jakuz BAPB guztetan eta ez toguz erabiliko. Ni neu Bizkai buru batzarreko presidentena zen artien behintzat, olako modurik ez dut erabiliko. Entzun izan da horrelako aurrez aurrekoak geroz eta ohikoak izango direla, kontuan izan da, 2027an, udala eta foru hauteskundeak izango ditugula, eta nolabait ere, hauteskunde mezuak jada txertatzen hasi garela, eta horregatik ikusten direla horrelakoak ados daude horrekin. Ez litzake holan izen behar oin arte ez da egin, ez da, barriro dinot politika itxeko moduek ez di izen, eta danok jakin badakigu, edo zein hauteskunde urreratzen danien, tentsioiek pixkat gorutze egiten dauela, baina arau batzuen barruen, ez da, eta gauza gehitzeko modu baten edo forma batzuen barruen izen bidau beti danik, holan izen da, eta oin be holan izaten jarraitzu bidau, ez da. Urte bat, baino zertxo bat gehiago geratzen da hauteskunde horietarako, 2027ko maiatzan izango dira, zuretzako lehenak, Bizkai buru batzarreko presidente gisa, nola egingo diozu aurre, nora egiten ari zara aurre erronka horri? Erronka garrantzitsu bat da, eta pertsonalki be, ilusinoz, gogotzu, lan mardule da, gainera dia esan daigun, herri hainbeste zerrenda eta hautagai aukeratu bidienean, Bizkaiko kasuen 113 udalerri gara, gehi batzar nagusixek, erronka garrantzitsu bat, eta horrepe nolabait ilusiona bitzen zaitxu, eta eraberien ikusten duzune da, zezen handi bat dela, adarretatik kolpe bijakona, eta horretan diar dugu, lanien, datorren urteko hauteskunde horretan, Eusko Alderdi Jeltzalie herridanetan aurkezteko, herri honentzako, bai Bizkaixantzako eta herririk herri proiektu bategaz aurkezteko, eta ilusio askogaz eta gogotzu.
Zuk hasi zarete jada motorrak berotzen, hainbait izen jada eman dituzue ezagutzera, horietako batzuk aipatuko ditugu, baina Sestao, Galdakao, Mungia, besteak beste, nola doa prozesu hori? Aurkitu zarete jada zaitasunen batekin? Ez, oso ondo. Eta gainera horretan arro sentitzeko modun gauz, apaltasunetik arrotasunera, edo arrokeriari parik, baina arrotasunez esan nikena da, Eusko Alderdi Jeltzaleek zorionez jente oso konprometitu daukela herri hau gaitxik lan eitzeko prest dauena, bai lehenengo lerruen, zein bigarren, hirugarren, laugarren lerruen, ze hau ez da bakarrik azaleratzen dien pertsonak edo hautagaitz egizango dien pertsonak, baizik eta antolakuntza handi bat dago atzetik, eta zorionez esan eike altxorra handi bat daukeule, bai Eusko Alderdi Jeltzalerez, eta bai herrilez, ondinoipe hainbeste pertsona egotie prest, euren bizitzi azken baten emoteko zerbitzu publikoari, ez da? Eta ni horretan, benetan arro sentitzen naz, ze ikusteot, herri askotan jentie oso prest dauela aurrera pausu emoteko. Eta jente gaztie, bai, eta hori garrantzitzu da, hemen etorkizunera begire gauz, ez da? Eta jente gaztie herri honekiko konprometitute dau, eta Eusko Alderdi Jeltzalien pozikoteko modun gaz, bai. Inkognita handietako bat, eta zalantzarik gabe ikusmin gehien sortzen duenetako bat hiriburuak dira, zentzorretan, ez dakit abian jarri duzuen, Bilbon hautagaia bilatzeko prozesua, gero eta gehiago baitira hotsak diotenak, Juan Maria Aburto berriz ere aurkeztea ez dela probablea, horren gainean badago berritasunik, zehaztapen? Ez dago ezer esateko hor ondinik ez dago ezer esateko, eta bere momentuen jorratzi etoketan dan nien, dana dalako barrixe, jakitera emongo dugu. Apatzen zenolako, ez da, jende gaztearen konpromisoa, EAJarekin orokorrean, Bizkaiburu Batzarrean zuzenean, ari zareten norabaiteko prozesuara ematen, ez da, gaztetzeko, berritzeko aurpegiak, horrelako prozesu batean, badulekua Aburto bezalako profil batek. Bueno, ikusik egu, ja. Ze hori hausnarketa baten ondoritxu izen bida, ez da, egixe da, Eusko Alderdi Jeltzalean, ja aspaldidanik, da ikusti besterik ez dau, errelebo garrantzitsu bat emondala, azkenengo urtietan, bai hasi lehendakaritzatik, bai legebiltzarrien, bai hiru aldundixetan, eta zelan ez, barne ejekutibetan, ez da, bai Gipuzkoan, bai Araban, bai Bizkaixen, bai Iparralden, eta Nafarroan bertan bai, aldaketa asko emondie, eta, bueno, ikusiko dugu, baina ez da aldaketa bat emon bihar, aldaketa bat emon bidalago, baizik eta aztertun bida, zelan gauzan ejekutiba mailan, zelan lan egiten dan, programak zelan dauzan, ze proiektu dauen etorkizunera begire, eta ze pertsonak enkajetan dauen hobetuen etorkizunera begire. Ez da orduan, Bilboko kasuen, ikusiko dugu, hausnarketa hori eitzeko dau, eta esan doda modure, bere momentuen, jakitera emongo da, jakitera emon biko dana. Baduzue egutegiren bat buruan edo jada zehaztuta? Ez daukau zehaztuta, baina argi dauna da aurtengo urtin ziar barri asko ongo diela. Ikusmina sortu duen beste puntotako bat noski getxo ere bada, duela egun batzuk jada berretxitzen Irku Sansotegi izango dela hautagaia hor sorpresari gabe, Amaia Agirrek ezagutzera eman ostean ez dela aurkeztuko, ikusmina aipatzen dut, hirurak bat Jauregitxoaren kasuaren gainean hain zuzen ere, hainbesteko arrabotsa sortu duen kasuaren gainean, nola bizitzen ari zarete hori guztia ere bai, polemika ere bai sortu delako Irku Sansotegiren kasuan, aipatzen zuen ilusio sartuko duela erronka hau, baina ez du erronka makar. Bueno, edozein prozesuk epaitegietara joera bat daukenien eta aztertu edanien, ez da erosu ez da, zelan ez, hirurak bat jauregi hori dela eta ez dela, ez da erosu izen eta horrek ondinoik zer esan luzi eukiko dau, ze prozesu hau uste luzi izango dela, ez da, dano dakiu epaitegietan no sartzen da, baina sekulo ez dakiu no amaitzuko dan, eta zelan amaitzuko dan, ez da. Bueno, hor, azterketa sakon bat emon bida, ez dakiu epaituek izango dien edo ez, hori ondinoik ikusteko dau,
eta zertan amaitzuko dan, ezta? Baina nik bata zuk galdetu dozunerara prozesue hirurak bat jauregi honen prozedura eta udalbarriaren eraketa edo hautagaitza barriari buruz horrek bisek banandu ingo neukez, ezta? Ez uste eragina izango duenik adibidez, boto emailen artean. Hori herritxek esango dau, hori nik ez dakitxe eraginik eukiko dauen edo ez, hori herritxek jakingo dau hortarako gara danok helduek eta zer esan bidauen. Baina, Irku Sansotegiren kasuen, esatie besterik ez dauket, oso pozik gau ezela. Gazte batek, oso preparaute dauen gazte bat, euskal kulturiaz oso konprometitute dauen pertsona bat, Getxoko herrixaz oso konprometitute dauen pertsona batek urratz hori emotiek, berak bere enpresie daukenien gainera, preste egotie, lehen esan duten modura, ez da, preste egotie herrixe gaitxik urratz hori emotiek, asko posten gaitu eta uste dugu gainera oso hautagai egokixe daukela Eusko Alderdi Jeltzaleak Getxorako. Santurtziren kasuan ere aldaketa egonda, Karmeletu Bilak dimisa eman ostean, Itziar Karrozera izango delako hautagaia. 2023ko hauteskundetan 8 puntuko aldearengatik irabazi zituen EAJak hauteskundea, baina azken inkesten arabera EH Bilduk irabaziko lituzke, 33ko botoarekin. Horre esan dozu, Itziar Karrozera izango dala hautagaia hori zeuk esan duzu. Itziar Karrozera da gaur egunean alkatie. Gero ikusiko da bertako uri erakundiek zer erabagitzen daben eta Santurtziko alderdikidiek zer erabagitzen daben hautagaitzari buruz. Gaur egunean da, parkatu putu zinoia, eta gaur da bera da alkate. Alkate oso ona gainera, eta bedorgaz oso harreman ez du dauket momentu honetan, eta oso pozik nau beraitzen diarduen biharra gaitxik. Hortik aurrera, inkestak zer esaten daben eta herritxarrak zer esango daben datorren urteko hauteskundietan, Getxorako esan duten modure, Santurtzireko berdin esangot, herritxarrak diera baiko dabenak. Guk argi daukagune da Santurtziren kasuen, aldanik eta onduen eitzen jarraitzuko dugule, Itziar bera eta bere taldi oso ilusionaute daz, gelditzen den azken urte honetarako, programa bat dau zehaztute, programa hori landu bida, burutu inbida, eta jakin badakigu Santurtziarrak kezka ugari daukezela, bai garbitxasun aldetik, bai enplegu mailan, bai garraio mailan, bai autoak aparkatzeko gune gitxi dauezela, kontu asko da Santurtzin, hobetzeko dauezenak, eta udal talde hau, Eusko Alderdi Jeltzaleek liderauteko udal talde hau buru belarri diardu horretan, ez da? Eta gero datorren urtien izango da izen bidabena. Itziar Karrozera momentuz, alkatea ikusiko da horrengo hilabeteetan hautagai hauten. Izango dan edo ez. Edo ez. Iñigo Ansola, Bizkaiburu Batzarreko presidentea, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zegoi eta beti lez nahi zuen erarte. Noski baietz. Ordu honetan.